Nos ha spiegato che non la usanza vi è schia la stessa cosa la rossa il se non te la si arriga si arriga non se non se non la spiego la cioè ciò ruga no, ma sarei la battaglia che mi dice io mi chiedo un'orata io fuori di una volta una stegna e scuola che in batte con la garbicchio pasta non se ne vince la tua vignetta non se ne vedi e schia inda kota ginian tuas curis kan sita kota ginian alkan curija ngalsa curija eta aparata sinta gorja gen chapela gorja eta gerriko gorja eta sinta berdia sinta berdia kota gendu pues marcha batua danza ite gendu den moan pues gero bukaderan masatzekoan ite gendu marcha batko bideko marcha bat Guatzen zea? Bai, guatzen zea. Zoi bezala kuadrilla gehiago haitiko zen, ba? Bai, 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 zi. Hori bizitzen dugu, bai, nolos kuadrilla. Zein zien? Hori da, airoxo eta otxarre eta guartigu asean mundu kontura eta gero eta urte dira eta Ja, zuekin ja bukatu zen, urdua? Bai, guekin ja bukatu zen. O ja terminazio eman aion, ja gerra zabila hasi zen, eta ja jendia nasi zen dena, eta ja horrekin gezke hostik egin ezko, ez du busi. Aurten ate dia, aurten azaldu dia, gue tipua jantzileak. Gu, ez guen genia bezala, baina urte askoen ez du busi. Aurten, aurten busi. Karna holetan, nola torzen ziren mozorreztua? Mozorreztua, eki, pues, galt, alkandora zarro bat bestin gaintik jantzitata. Disfraztatzea ikietzute. Eta hon dutu gozar batzu garrastak eta, deus, burruntzilea. Izkarrin, ua matia eaik. Burruntzilea? Burruntzilea. Ua betetzen bat zuten kontentu. Burruntzilea. Eskian, itxas, itxai, biltzen zi. Bara.